10 langiletik 4 interinoak direnean, ulergaitza eta harriduraz bizi dugu ikustea nola ez diren berariazko neurriak hartzen RPT-etan langile zerrendak eguneratzeko eta lanpostu horietan langileak behin betikotu eta egonkortzeko. Egonkortasunaren aginduak hezkuntza sailak bere lotzak estaltzeko txapuza bat da. Langileen aintzinatasun eskubidea urratzen da eta bestaldetik eskola txikiak eta espezialitateak kaltetuak ateratzen dira. Hezkuntza departamentuak ematen diren prozesu ezberdinen artean, hau da, oposizioaldiak, lekualdatze lehiaketak, zerbitzu eginkizunak eta interinoen esleipenak ez du orden logikorik zehazten. Egoera honen aurrean, Eusko Jaurlaritzak txapuzak alde batera utzi beharko lituzke eta Espainiako joko politikoari lotuta dagoen langile publikoen salerosketa baztertu. Lapirak hazkuntzatik lanean jarraituko dugu ikasleen beharrak eta langileon eskubideak uztartuz. Euskal Eskola Publiko Komunitarioak behar dituen langileak beren lan eskubideen jabe izan behar dutelako. Horregatik, apirilaren 22an grebara. Gora da!